Martin, Bizkaiko talderen txirrindularia, gaur irabazle Urbaizin, zorionak. Lasterketa polita oso gorra, nola da zure ikuspuntua? Bueno, lasterketa gogorra izan da, banekien nivel handia izango zela, eta bueno, igoera batean, eraso gogorra jo dut, talde txiki batekin joan naiz, eta bueno, azkenengo igoeran ere bai, eraso asko jo dut, beste txirrindularia batekin joan naiz, totalen erdikoa, eta ez zegoen kolaborazio handirik, eta azkenengo kilometrotan talde txiki bat joan gara, nola bost txirrindularia, eta azkenengo kilometroetan talde txiki bat, nola 8 edo 9 txirrindulariak, eta esprinera iritsi gara, eta laugarren postua, montainako maiota lehenengo postua eduki dut, eta ikusiko dugu bihar nola joango da, eta sensazio zeunak eta pozik. Hoxe, frontel zabala daukazu Bilar, mendiko erregea defendatzera, lehen euskalduna, eta, supatzen da, zure helburua da, hoxe, lasterketa orokorrea irabaztea, oso gogorra da, ezta? Bai, zaila izango da, baina lasterketa zoan sensazio onak eduki dut, eta helburu garrantzitsuna da lasterketa irabaztea. Eta bihar azkenengo igoeretan, sensazio onak edukitzen badut, eraso gogorra jo dut. Hortxe izango gara ikustera, eskerrik asko. Eskerrik asko.